Hola. Hola.
txokolate prestatu duzu, eh? Ez dakit, 10 bat izango dire. 10 bat litro, bai? Aber dena daten dugun. Aber honen zaiz? Zer, behiz bretzat? Ja. Berri lerroan, bai? Lerro bat, ez du gehiago? Ez hola. Baina, hoi baditu gulo burga zubi, Jesus Maria. Friri guti, ja. Ja? Friri guti. Friri guti. Bat, txupito bat. Txupito egi, eh? Ja, gehiago. Zuberran. Oaxe, oaxe. Oaxe, oaxe. Hola, omitzeko. Zuzten bat, oian, bete-betea. Zuzko galleta? Hola. Hori. Kasue beroa da. Kasue, mehizko este baso bat hori. Zazpiti. Hola. Pero con tallo fino o gordo. Gordo, gordo. Esa es la diferencia. Pero a mí me gusta más con fino. Mira cómo queda con fino. Gehien eskatzen dutena, hola aurrak egiteko? Lorea, tximeletak, espatak eta txakurrak, normalean. Gero gaur ere tukanak egiten ari naiz, baina, bueno, denetari. Azkenean, bi gauzetako pusikak daude dira politagoa. Azkenean, betetzen dute ello. Gracias. Nola egiten dituzu tukanak? Eskuekin. Bai, bueno. Bai. Bale, nengo egiten duzu hemen utzi lau behar gutxi gora bera. Bai? Horain egiten duzu hemen. Muturra, ez? Neurtzen duzu muturra. Zanein egiten duzu bikoitza. Bale, sartzen duzu hemendik, eskentzeko gero, eta hemen egiten dituzu bibegitxoak. Bat? Eta bi. Bai? Hemen ja jartzen dugu horrela, izateko burua ikusten da, eta hau zatitu behar duzu irutan. Gutxi gora bera, eh? Egiten dut orain hemen, igotzen dut hemen, eta hemen emiten dut korapilloak neurtzeko. Hemen egiten dut berri, baina hemen egiten dudana orain da, pulsatu. Bai? Baina gelditzen da hor. Egiten dituzu beste bi bolatxo, justan antzako. Baina eta orain, jartzen dutu, egin zen bezala. Arrosa! Eta ja grabatuzu nola egiten den tukana, eh? Horria ikasteko etxer. Eta zuek ikasi duzue nola egiten den? Eira eta borobin bat, gero. Artzen dio zu erdia. Bale, hemen, erdia egingo bagenu izango zen lorea, egiten dugu izkina batetan, putatzen dugu hemen horrela eta horrela, eta ia daukagu,
Tximeleta. Pipin pausa, zaila, oso laza. Zaten markatzen dugu, hemen jarriko dugula, zaila sartzen dugu erditik. Zuri! Tigrea berdin, Leoiak ere egiten dituzu. Bai, nik egiten dut. Nere leoiak egiten dituz. Beti dute dena, ba, pixkar txakurra aurpegia. Baina gero aldatzen da. Bauda basea, temen azten daiz egiten bolatxo txikiak. Praktikatzen, taia. Zer egin behar izan duzu, antzerkian? Pasa izan da, azkeneko momentuan, eta egitera pilotakin horrela paseatu, musu bat bota publikoari, eta gero niri pilota pasa. Eman dio lotxa pizkata. Zerki obraitan zenuten gaur? Zirkoloretsuaren lapurretak ikuskizuna egin dut nik. Ez dakit jamarkillajeak endu dudan edo ez, baina hori. Hemen, gero egin hasin aizkusik egin orduan oraindik ez dut ez da jaso ere, dankatu hor. Estena tokia oraindik. Zer nahi duzute horrengo azin da? Zakurra! Trukoak in edo truko hori gabe? Trampetona nina izela. Hago egiten ikusi gabe, hau ez da trampa, zu. Hau da, profesionaltasuna. Jo, egiten duzu kasik egunero. Claro, baina hago egiten ikusi gabe, hau da... Jose, egunero. Hazte egon nintzen egiten. Hala. Eta favoririk gabe, lehere. Eta zuri zertan margotu behar dizute? Jakurra? Roleoia? Hola, begira, hola? Aitxi begira, bale? Zema minuto behar dituzu aur bat margotzeko, gutxi gora bera. Biru. Gutxi gora bera. Ja, gehiagokin, ja. Eta zer eskatzen dute, gehien bat aurrak? Zintilin pausa. Eta tigrea eta gaur bitu, gaur hartza. Eta zu, zer eskatu behar duzu? Ja, indut. Ha, indut zu. Gaur tatuajea gaitari. Gara oso berdizu. Ez metxanda? Ez oso berdizu. Bai. Bai, zer dikizela apoiatu jara gehiago maia. Untxe gizela, zarete. Norbaiten alde inbea, jokatu behar duzu edo ez? Bai. Erritarren alde. Erritarren alde. Ara. Ez da, grabatu zatik, bezala?
Zeiatu gure zurekin. Zube agora. Zube, zube, zube. Thank you.
Thank you.
Xabi, prestatu beste kamera, Gabi, beste kamera.
Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.